Askatasun oihu bat da Otkoralu aldatik Entzun dezaten Kamil bat zerurantz Bihotz bat urraturik Zatoz dezaten Hoy a la mañana iremos al Centro de Salud de Don Ivane y luego daremos unas vueltas por Barañáin y a la tarde recorreremos Iruñerria y luego iremos a las encarceladas de diferentes barrios. Bidean daude Euskal Herria duditu Don't give up the fight Bat, bi, hiru, ta lau Milaka leihoetatik Ikus dezaten Oialetan gau, egun eta gau Kriseiluak pizturik Hemen ezaten Bidean gu gara eta haiek bidean daude Gurekin behar ditugu Don't give up the fight Bidean gu gara eta haiek bidean daude Bueno, hemen gaude Don Ibaneko herri bilguneak deitutako kontzentra batean, auzoko bi preso jasotzen ari diren egoera salatzeko. Bi preso hauek Iñaki Etxeberria eta Iñaki Erro dira, zeinak larriki gaixo badaude ere, Estatu Espainiarrak preso mantentzen ditu. Gainera Iñaki Erro zigorra beteta dauka, duela urte pare bat edo zigorra bete zuen eta paro doktrina deitutakoa erabiliz edo preso mantentzen dute, 25 urte darama, jada, barruan, Iñaki Etxeberriak 16 urte darama, eta, bueno, egoera latza bizi dutez, Iñaki Etxeberriak adibidez, arazo larriak ditu ikusmenarekin, itxu geratzeko arrisku larrian dago eta horregatik erabaki dugu halako piduran edo agertzea, itxuarenak egiten edo pixka bat arreta deitzeko edo deigarria egiteko ekintza. Eta Iñaki Erro duela hilabete inguru edo 2 hilabete izan zituen, bihotzeko arazoak izan zituen, ebakuntza egin behar izan zioten, 3 stent jartzeko, eta bueno, ebakuntza egin ondoren espetxera bueltatu zuten, baina esandakoa, ez? Hor mantentzen dute, naiz eta zigorra beteta izan, eta presoa eta gaixotasun larria izan ezkeroztik edo, askatasunean izan beharko luke, eta horregatik egiten dugu salaketa, ez? Herrira mugimenduak egiten duen kanpainaren barruan, Don Ibaneko herri bilgunetik ekintza hauek planteatu ditugu. Hori, pixka bat salatzeko haien egoera eta haien etxeratzea eskatzeko. Euskal Herria mugitu